Amaia, mitoak, pertsonaiak, leyendak, historia. Luzio Urtubiak gure Robin Hood da? Bai, horrela izendatzen dute askok, ez da? Azkenean berak egiten zuena zen gehien zutenei lapurtu, ez ere zutenen artean banatzeko. Baina batzuek erranen dute hala ere lapurketa dela. Beno, galdera moduan ere erantzunen dizut, lapurtzen duenari kentzea lapurreta egitea da. Luziok egiten zuena zen sistemari arrakalak bilatu, ez? Azkenean berak nahi zuena zen sistema eraldatu, sistema apurtu, eta batez ere bera txikitan eta gaztea zelari pairatutako sufrimendu guzti horri aurre egiteko, berak bezalako pertsonei ere laguntzea, ez? Batzutan diruaren bidez, beste batzuetan dokumentuak faltsifikatuz, adibidez. Hoxe erran behar nizun, izan ere lapurketaz gain nortasun agiriak eta bertzelako dokumentuak ere faltsifikatzen zituen eta hainbat erakunderi laguntzen zion. Bai, garaiko hainbat erakunde iraultzaile lagundu zituen. Ez dugu ahaztu behar, ze kontestu historikoan ez, kokatzen den Luzio frankismo garaian gaude, eta askok laguntza jaso zuten, berak faltsifikatzen zituelako agiriak, nortasun agiriak, Frantzia eta Espainia arteko muga hori zeharkatzeko. Eta askok ihes egin ahal izan zuten frankismotik Frantziarako bidean, bizitza berri eta hobe baten bila, Luziori esker. Amaia, ze erakunderi eman zion dirua, adibidez? Besteak beste, adibidez, egin egunkaria, ez? Egin egunkaria itxi zutenean, Luziok lagundu zuen. Nik behin ezagutu nuen, eta gogoratzen dut galdera zuzena egin zidala, esan zean, zu anarkista zara? Anarkista izan behar da, Eta nik uste dut, berak horrekin esan nahi du zuena zen, berak ekintza zuzenean sinisten zuen bezala, denok arrastoa utzi behar dugula, eta bidegabekeriz josita dagoen sistema hau eraldatzeko, xumeak badira ere gure ekintzak egin behar ditugula. Luzio Urtubiak bere burua anarkistatzat jotzen zuen, baina hasiera batean komunista bazela zioen, ez? Nik uste dut normala dela, ez? Horrela pentsatzea azken finean, lehenengo komunismoaren ideologia zabalduagoa zegoelako, eta bestetik komunismoak eta anarkismoak partekatzen dutelako oinarri berdina, ez? Klaseekin amaitu nahi dute, desorekekin amaitu, eta orduan Luziok bere ADN-ean iraultzailea zen, sistema eraldatu nahi zuen. Orduan lehenengo erantzuna komunismoan aurkitu zuen. Noski, baina bada aldaketa txiki bat, orduan nola izan zen aldaketa hori, komunistatik anarkista pastea? Nik uste dut aldaketa ematen dela anarkista katalanak ezagutzen dituenean, eta esan bezala, hor berak bazuen barruan sentimendu bat, pentsakera bat, eta horri guztiari erantzuna aurkitzen dio anarkismoan, ez? Dena dela, Luzio ezen inoiz teoriko bat izan, berak gehiago ekintza zuzenean sinisten zuen, eta esan dezakegu anarkista izateko ere, anarkista izan zela, ze adibidez, CNT sindikatuan ez zuen inoiz izenik eman. Nola nahi ere, kaskanteko herritar bat, nola iristen da Parisa, ez? Lurrartu behar du Paris bezalako hiri handi batean, nola egin zuen hori? Kaskanteko igeltxeroa, azkenean imaginatze dut soka handia izanen zela berarentzat, ez? 50 hamarkada horretako Paris horretara iristea, frantsesik hitz egin gabe, eta gainera hori Espainiarekin horrelako kontrastea, ez? Topatu zuen.